¿Me escuchas, Avi? Hola. Vale, ya tengo señal del campo, ¿eh? A ver qué puedo decirte. Es que ahora te digo lo único que no hay balón, no hay nada. A ver si veo algo medible, ¿eh? Es que no se ve nada. A ver, ahora que se están moviendo. A ver, tiene balón, la coge el de blanco. A ver, tiene balón el de blanco. Si la cámara me deja verlo bien. Vale, está botando el balón. Se ha parado ahora. A ver, algo más preciso. Bueno, se van los jugadores hacia el vestuario, ¿eh? Así que no sé si vamos a poder ver algo más. A ver si hacen estos algo. A ver, va a coger algo. Lo coge la bolsa esa, o por lo menos se agacha a por ella. Te aviso cuando llegue a las cajas verdes esas. Llega a las cajas verdes ahora. Se agacha, las coge. Coge las cajas verdes, las sigue cogiendo. Se las lleva. Y ahora ya no veo nada, ¿eh? Para decirte. No aparece nada, ¿eh? Así que no sé.
Nada. A ver ahora que está girando para allá la cámara. Salen los jugadores, pero claro. A la izquierda, el que está detrás de los palos de rugby deja una cosa en el suelo. Deja otra cosa en el suelo. A ver, tiene el balón 1 ahí a la derecha, el 2. Te digo cuando la pase. Digo ahora, ¿eh? A ver, ¿eh? Ahí va. La pasa. La coge. A ver, otra vez. La pasa, la coge, la vuelve a pasar, la coge, la coge. La coge, la vuelve a coger, la suelta, la coge.
Arratsaldeon, ongi etorriak izan ETV onera, ongi etorriak izan Playa Handi Rugby zelaira. Gaurkoan Saisatzingudi eta Launikak sailkapeneko goi postuengatik lehiatuko dute rugby zelai honetan. Bertan ikusten dugu Launika rugby taldeko jokalariak partidazteko airetiko ostiko baten bitartez. Eta esan beharra dago etzeko taldeak Txingudik 3. postuan sailkatuta dagoela 24 punturekin eta bolada ikaragarri batean heltzen direla gaurko partidara. Aurrean, aipatu bezala Txingudik Launika rugby taldea izango du. Nafartarrak 5. postuan kokatuta daude 20 punturekin, Txingudi baino 4 gutxiago soilik. Beraz, gaurkoan partidu galanta dugu aurrean eta gu ETV honen bitartez kontatuko dizuegu. Gaurko epailea Alfredo Miranda López dugu. Horiz jantzita Launikak baloiaren jabetza duenean. Gutxinaka partida hasiera honetan metroak irabazten saiatzen ari da kanpoko taldea, bertan dugu uztartze irekia. Eta berriz ere Launikako jokalarien barneraldia, baina oraingoan Saisatzingudik baloia berreskuratu du. Momentu hau aprobetxatuko dugu Saisatzingudiren alineazioa birpasatzeko. Lehendabizi 16arekin Andre Ferreira dugu eskerraldeko arroin gisa, 2arekin Aitor Azurmendi, 3arekin Unai Kano eskuineko arroin bezala, 4arekin Xavier Sánchez eta 5arekin Jon Mediavilla, 6arekin Imanol Rodríguez 3. lerroko eskerregal lanetan ibiliko da gaurkoan Imanol, 7arekin Carlos Lora 3. lerroko eskuinegala kasu honetan, 8arekin Asier González 3. lerroko erdilaria, 9arekin Joritz Franco uztartze erdilaria, 10arekin Lutxo Etxeberria zabaltzaile gisa, 11arekin Koldo Segurola 3 laurdeneko eskerregala, 12arekin Eneko Martínez lehen lerroko erdilaria, 21arekin Ekain Iribarren, 14arekin Odin Gutierrez 3 laurdeko eskuinegala, eta azkenik 15arekin Alejandro Lasa. Ordezkoetan 18arekin Joao Costa, 19arekin Íñigo Sánchez, 20arekin Julen Iglesias, 23arekin Alberto Robledo, 24arekin Pello Castellano eta 25arekin Iban Iñaki Lantxo. Entrenatzaileak Íñigo Camarero eta Marco Dufretxe. Partiduko 2. minutura heldu garaia da eta lehengo jabetzak esan beharra dugu kanpoko taldearentzat izan dira, bertan airetiko ostiko baten bidez metroak irabazi berri ditu Launika rugby taldeak. Eta beno, aipatu behar dugu baita ere gaurkoa 2. itzuliko lehen jardunaldia dela. Lehengo itzuliko partidan Saisatzingudik irabazi zuen Launikaren aurka, bertan Iruñan jolastutako norgehiagokan. Lehengo jardunaldian emaitza 10 eta 25 izan zen Txingudinen alde. Baina adi orain Launika rugby taldea entzegu eremutik hurbil dagoela, baloiaren jabetza irabazi berri duela, eta partiduko lehengo aukera dauka kanpoko taldeak entzegua lortzeko. Ea barrenaldi onak lortzen badituen talde nafartarra, baina hala ere ondo dabil defentsan Saisatzingudi. Hor partiduko lehengo entzegua lortu dezakela Launika rugby taldeak. Ez da ala izan, ondo ibili da defentsan Txingudik, hurbil izan du partidako lehengo entzegua Launika rugby taldeak. Baina meritu handiko defentsa egin du Íñigo Camareroren taldeak. Camareroren taldeak orain arrisku aurruntzea lortu duela airetiko ostiko baten bitartez, baina bertan dugu berriz ere Launika rugby taldea erasoan. Nafarterrei dagokionez, gaurkoan Luis Goñi Lara, Pedro Sánchez Zabal, Rodrigo Ariel Navarro, Diego Juárez Arnedo, Bordat Arrizibita, Lucas Sagues, Javier Miguel Garralda, Diego Luis Martínez, Pello Garijo, Jonander Dudley,
Ander Paternain, Jon Armendariz, Mario da Costa, Ahmed Zaki, Lander Quintana, Eneko Unziti eta Asier Sánchez ditugu zelaian. Alboko sakea izango dugu oraingoan, jauzilariak badaude jada prest. Laugarren minutu honetan. Sarreran aipatu dugu etzeko taldearen Txingudiren bolada ikaragarria, egia esan bolada ikaragarri horretan murgilduta heltzen direla gaurko partidara, azkenengo 3 partidak irabazi dituztelako. Gainera 3 partida horietan 83 puntu lortu dituzte eta soilik 26 jaso. Beraz, Kamareroren taldeak argi dauka momentu ona hau erabili nahi duela sailkapenean aurrera pausoak ematen jarraitzeko. Momentu honetan Uztartzaren ondoren Launikak defentsan saiatzen den bitartean orain bai arriskua urruntzea lortu du talde nafartarrak, baina momentu honetan etzeko taldea Txingudi erasoan. Launika rugby taldeari dagokionez, 7. jardunaldian ez zuen partida jolastu, Uribe aldearen arteko partida ezen jolastu. Gogoratu behar dugu pasaden astean Saiza Txingudik 43 eta utz irabazi zuela Uribe aldearen kontra, hemen ETV honen bitartez kontatu genuen partida horretan. Ondoren Launikak 8. jardunaldian 53 eta utz irabazi zuen Mutrikuren aurka, eta azkenengo jardunaldian 9. jardunaldian Eibar rugby talderen aurka porrot gogor bat jaso zuen talde nafartarrak, Eibarrek 53 eta 5 irabazi ondoren. Ea bi taldeen arteko uztartzea, bertan ikusten dugu Joritz Franco, Saiza Txingudiko uztartze erdilaria. Baloia badirudi Launikak berreskuratu duela, okasunetan Saiza Txingudi jarriko du martxan berriz ere jokoa. Metroak irabazten dituen bitartean Kamareroren taldeak 22 metroko marra gainditzeko. Eskuko joko egoki baten bitartez eskerre galera arte mugitu du baloia Inigo Kamareroren taldea metroak irabazten dituen bitartean, baina orain bai Launikak baloia berreskuratu du eta arriskua urrundu nahi du kanpoko taldeak. Aipatu dugu Launikak pasaden jardunaldian jasotako porrot gogorra Eibarren aurka. Eibar sailkapeneko liderra da, eta hala ere Saiza Txingudik 2. jardunaldian meritu handiko berdinketa bat lortu zuen lehenengo sailkatuaren aurka, Eibar rugby taldearen aurka. Eibarrek esan beharra dago denboraldian partida guztiak irabazi dituela Txingudiren aurkako berdinketa, aipatutako berdinketa hori izan ezik. Gainera aurreko jardunaldian gogoratu Launikak 53 eta 5 galdu zuela Eibarren aurka. Falta adierazi du Alfredo Miranda López epaileak, italdeek baloiaren jabetzagatik borrokatuko dute oraingoan. Esan dezakegu lehenengo minutu hauek tanteo minutuak izaten ari direla. Orain uztartze honetan ea bai izango da Joritz Franco tunaren bitartez baloia sartuko duena. Hor lortzen duen baloiaren jabetza uztartzean. Asier Gonzálezek lortu du baloiaren jabetza Txingudi taldearentzat. Eta jada Txingudik metroak irabazten ari ditu partidan, uztartzidekiaren bitartez. Hain ikusten dugu hor Txingudi 10 metroko marratik hurbil. Imaikano eskuineko arroina barneraldia saiatzen zen bitartean, baina oso ondo
dabil la única defentsa lanetan. Eta zailtasun handiak izaten ari ditu lehen minutu hauetan. Saiz Atzingudik erasoak antolatzeko, bertan ikusten genuen Alejandro Lasa baloiarekin. Hemen irudian, azpikaldean, 11 zenbakiarekin, Koldo Segurola, 3 laurdeneko ezker hegal gisa, bertan dugu Koldo, baloia berreskuratzeko nahian. Lan bikaina Koldorena baloia berreskuratzeko. Entzegu eremutik erabat hurbil. Orain bai, Saiz Atzingudik, 22 metroko marra behin gaindituta. Uztartze honen ondoren baloia irabazten badu Etzeko taldeak, Iruneko taldeak, aukera argia izan dezake Inigo Kamareronen taldeak partidako lehenengo entzegua lortzeko. Jada 10. minutura heldu garenean. Bertan dugu Joritz Franco, tuneletik, baloia sartzeko prest. Bitaletako jokalariak, metroengatik borrokatzen, ea nork lortzen duen, baloiaren jabetza berriz ere, Asier Gonzálezek lortu berri du baloiaren jabetza Txingudirentzat. Eta orain aukera. Aitor Azurmendiren barneraldia, ondo defentzan la única. Gero eta hurbilago entzegu eremutik Inigo Kamareronen taldeak, baina oso ondo ibili da la única rugby taldea defentzan. Hala ere beste aukera bat izango du aipatutako Kamareroren taldeak. Eta ea ba oraingoan entzegu eremuria heltzen baden Inigo Kamarero eta Marko Dufretze entrenatzen duen taldea. Bertan ikusten ditugu etzeko jokalariak. Hor hiruarekin Unai Kano barneraldia saiatzen. Uztartze irekia. Ondo plakaje lanetan talde nafartarra. Ea bai jokaldi hori zailtasunak Txingudirentzat barneraldiak gauzatzeko. Baina entzegu eremutik gero eta hurbilago dago Inigo Kamareroren taldeak, oraingoan Alfredo Miranda Lópezek falta adierazi du jokaldi horretan. Ondo dabil defentzan la únicak, baina ez du lortzen arriskua urruntzen. Eta behin eta berriro Txingudik partidako lehenengo entzegua lortzeko aukerak izaten ari ditu 12. minutu honetan. Min hartu du la única rugby taldeko jokalari batek. Bertan ikusten dugu 16. zenbakia zelaian sartzeko prest. Ea ez baden lesio handia la única rugby taldearen jokalariarena. Eta berriro jarriko du martzan baloia Txingudik. Epaileak Alfredo Miranda Lópezek baimen ematen duenean. Uztartzerako prest jada bi taletako jokalariak uztartze garrantzitsua. Entzegu eremutik oso hurbil dagolako Saiz Atzingudi taldeak. Eta bertan dugu Joritz Franco. Ja ba, nork lortzen duen baloiaren jabetza.
Martzan jarri nahi du Bizkor. Saiz Atzingudik. Ez du baimena eman Alfredo Miranda Lópezek. Jokaldia Bizkor hasteko. Eta zailtasun ugari izaten ari ditu minutu hauetan kanpoko taldeak, Launika Rugby taldeak. Saiz Atzingudiren eraso hauek urruntzeko. Badira jada hainbat minutu eremu horretan, entzegu eremutik erabat hurbil. Eta gaurkoan 3. sailkatuaren eta 5. sailkatuaren arteko partida dugu ikusgai, gogoratu. Zinbesteko garrantzia du bi taldeentzat gaurko partida. Eta garrantzia hori agerikoa da jokaldi guztietan. Bi taldeetako jokalariak prest, alboko sakea izango dugu. Eremu horretan erabateko garrantzia dauka baloiaren jabetza lortzea. Saiz Atzingudik baloiaren jabetza lortzen badu, partidako lehenengo entzegua lortzeko aukera izan dezake, eta beste aldetik Launikak baloia berreskuratzen badu, behingoz eraso aurruntzeko aukera izan dezake talde nafartarrak. Ordoa, jauzilariak prest, alboko sakea. Norentzat izango den baloiaren jabetza. Bi taldeetako jokalariak baloiaren jabetzagatik borrokatzen. Tentsio handia eremu horretan. Atzingudik baloia berreskuratu, barrenaldiaren saiakera. Uztartze irekia, ea ba. Eskuko mugimendu egoki bat garrantzitsua izan daiteke momentu hauetan. Eta azken finean, badirudi Saiz Atzingudik partidako lehenengo entzegua lortu duela. Eraso guzti haueten ondoren Saiz Atzingudik ez du amorerik emon, eta partidako lehenengo entzegua lortu du. 17. minutura heltzear gaudenean. Eta Alejandro Lasa izango da transformazioa gauzatzeko aukera izango duen jokalaria. Transformazio garrantzitsua izan daiteke Atzingudirentzat. Ea kamarak laguntzen digun transformazioa ikusten. Ea ordo Alejandro Lasa. Asmatu egin du transformazio itzela Alejandro Lasarena. Jaurtik eta itzela 15. zenbakiarena. Ondo ibili da oraingoan Alejandro Lasa. Aipatzen ari ginen, 10. minututik aurrera Atzingudi nagusi izan da partidan, metroak irabazi ditu. Entzegu eremutik hurbil bideratu ditu erasoak Inigo Kamareoren taldeak. Eta eskuinegaletik gauzatutako barneraldi baten ondoren, alboko sake baten bitartez, baloia berreskuratu ondoren, partidako lehenengo entzegua lortu du Inigo Kamareoren taldea. Beraz, Playa Handi Rugby zela jan 19. minutura heltzear gaudenean. Saiz Atzingudi 7, Alejandro Lasaren transformazioaren ondoren, Launika huts. Ea ba, hor dugu Aitor Azurmendi. Alboko sakerako prest, azken finean.
Kanpoko taldeko bigarren zenbaki dunak. Jarriko du martzan baloia, jauzilariak prest. Baloiaren jabetza lortzeko. Ea partidako lehenengo entzegua jaso ostean. Launika rugby taldeak pausu bat aurrera ematen baduen minutu hauetan. Bertan dugu eskerregaletik. Launika rugby taldearen erasoa. Marmetroko marratik hurbil. Zelaierdiko marra jada gaindituta. Eta naiz eta aipatu dugun bezala Txingudi nagusi izan den azkenengo minutu hauetan. Ez da erraza izan Inigo Kamareroren taldearentzat partidako lehen entzegua lortzea. Gainera kontuan izan behar dugu Txingudi dela ligako 3. taldea entzegu gehiagorekin. Bederatzi jardunaldi hauetan 34 entzegu lortu dituelako. Baina hala ere ikusi dugu lehen zatiko lehen 20 minutu hauetan aurrean defentsa, ligako defentsa hoberentariko bat daukala. Launika rugby taldearen defentsa oso gogorra da eta zailtasun handiak dituzte normalean. Beste aurkarien erasotzaileak entzeguak lortzeko eta Launikaren eta partidu honetan Txingudik adi orain ziralo lertu Launikako jokalariak eta partidako bigarren entzegua heldu da. Saiza Txingudi taldearentzat ez dira ulertu defentsan. Launika rugby taldearen jokalariak. Ea ba, azken finean ez dugu entzegua, badirudi ez dugula entzegua, Alfredo Miranda Lópezek falta adierazi duelako jokaldi horretan, nahiz eta Launika rugby taldeko jokalariak ez diren ulertu defentsa lanetan. Saiza Txingudik metroak irabazi ditu jokaldi horren ostean, ez du entzegua lortu, baina metro garrantzituak irabazi ditu. Eta adi jokaldi honetan partidako bigarren entzegua lortzeko aukera izan dezakelako Txingudik. Ea ba, nola dagoen Txingudinen erasoa bertan ikusten dugu Launika rugby taldearen defentsa esia prest. Hemen eskuin egalean Koldo Segurola dugu eta bere alboan Ekain Iribarren. Ea ba, barneraldia. Saiza Txingudiren barneraldia eta partidako bigarren entzegua Inigo Kamareroren taldearentzat 12 eta utzekoa Inigo Kamareroren taldearen alde, Saiza Txingudiren alde. Gogoratu behar dugu jokaldi hau defentsan ulertu ezin baten ondoren heldu dela. Launika rugby taldearen defentsan ez dira ulertu. Saiza Txingudik hori aprobetxatu du, naiz eta lehenengo aukeran ez du entzegua lortu Kamareroren taldeak, baina orain Alfredo Miranda Lópezek adierazitako faltaren ondoren Kamareroren taldeak partidako bigarren entzegua lortu du 23. minutuan. Hor dugu Alejandro Lasa transformazioa pausatzeko, ea irudiak laguntzen digun Alejandro Lasaren transformazioa ikusten. Eta konfirmatu dezakegu Alejandro Lasak ez duela utzik egin. Beraz, 14 eta utzekoa playa hundin Saiza Txingudiren alde. Nagusi lehenengo zati honetan momentu Saiza Txingudi taldeak. Ez da ondo ibili talde nafartarra defentsan jokaldi honetan. Eta 5 minututan bi entzegu lortu ditu Inigo Kamareroren taldeak. Lehenengo entzegu 16. minutuan heldu da. Ondoren Alejandro Lasak transformazioan asmatu egin du.
Eta 23. minutuan 5 minutu ondoren berriz ere Entzegua eta Alejandro Lasak transformazioan ez du utzik egin. Beraz, Saiza Txingudi 14, la única utz Playa Handi rugby zelaian. Taldetako jokalariak uztartzerako prestatzen. Ja ba, kanpoko taldeak, la única rugby taldeak, aukera hauek aprobetxatzen baditu baloia berreskuratzeko Entzeguaren mutik hurbil. Naiz eta bertan ikusten dugun Joritz Franco baloia tuneletik sartzeko. Ja ba, bertan dugu Joritz Franco, Koldo Segurolarekin jolasten, Koldo Segurola metroak irabazten saiatzen den bitartean. Nolare falta jaso du Koldo Segurola. Partidako 26. minutuan gaudeia da. Inigo Kamareronen taldea nagusi Playa Handi rugby zelaian. Oso ondo dabil Txingudi erasoan. Eta baita ere defentsan. Emaitzonekin Txingudi garaipena lortzen badu, 29 puntu lortuko lituzke, eta 5 puntuko eta 9 puntuko abantaila lortuko zuen Launikarekin. Baina beno, partida asko geratzen da oraindik aurretik. 60 minutu baino gehiago geratzen dira aurretik. Eta zergaitik ez, talde nafartarrak buelta eman dezake partidari, eta hori gertatzen bada, Launikak partida bazten du, Txingudi aurreratuko luke sailkapenean. Gogoratu gaurkoan 3. sailkatuaren eta 5. sailkatuaren arteko partida dugula ikusgai hemen ETV honen. Ea ba, bertan dugu Alejandro Lasa. Airetiko ostiko baten bitartez metroak irabazten saiatuko da 15. zenbaki duna. Baina baloia berreskuratu du Launikak, nahiz eta orain zailtasunak dituen talde nafartarrak metroak irabazteko, gutxinaka zelai erdira heltzen ari da kanpoko taldea. Uztartzirekiaren ondoren Launikak baloiaren jabetza mantendu du. Adi hor, baloia galdu dezakela kanpoko taldeak, baina falta adierazi du Alfredo Miranda López epaileak. Eta beno, sarreran aipatu dugun bezala, bigarren itzuliko lehen jardunaldia da gaurkoa, 10. jardunaldia. Bi talde hauek lehenengo jardunaldian jolastu zuten Iruñean, eta lehenengo jardunaldi horretan Launika rugby taldeak porrota jaso zuen Saiza Txingudiren aurka, 10 eta 25 irabazi zuen Txingudik. Ondoren Txingudiri dagokionez, bigarren jardunaldian berdinketa lortu zuen lehen sailkatuaren aurka, Eibar rugby taldearen aurka. 3. jardunaldian 22 eta 34 irabazi zuen Mutrikuren aurka. 4. jardunaldian Zornotzako Urgoso Luolio rugby 31 eta 12 irabazi zion Saiza Txingudiri. 5. jardunaldian berriz ere Txingudik porrota jaso zuen, kasu honetan 12 eta 18 Universitario Bilbao rugbyren aurka. 6. jardunaldian Iruña rugby taldeak 59 eta 26 irabazi zion Txingudiri, eta hortik aurrera Txingudiren bolada onuragarrian sartzen gara. 7. jardunaldian hasi zen bolada hori, 24 eta 12 irabazi ondoren Gaztedi rugby taldeari. Gero 8. jardunaldian Gipuzkoa sortzen 14
Zaiz Atzingudi 26, ETB honen bitartez ikusi ahal izan genuen partida hori, eta pasaden asteko partidan 9. jardunaldian Zaiz Atzingudik 43 eta utz irabazi zuen Uribe Alderen aurka. Partida hori baita ere, beti bezala, ETB honen bitartez ikusi genuen. Ea ba, hor dugu, Launika Rugby taldea. Airetiko ostiko baten bitartez metroak irabazten. Talde nafartarra. Talde nafartarrak emaitz motzak lortu edo jaso ditu. Ligan zehar, 2. jardunaldian arribidez. Zornotzako Urgoso Liolu Rugbiren aurka 3 eta utz zoilik galdu zuen. Launika Rugby taldeak 3. jardunaldian 32 eta 38 galdu zuen Universitario Bilbao Rugbiren aurka, eta 4. jardunaldian heldu zen talde nafartarraren lehen garaipena ligan. Iruña Rugby taldeari 3 eta 6 irabazi ondoren, 5. jardunaldian berriro ere irabazi zuen Launika Rugby taldeak 17 eta 13 Gaztedi Rugby taldeari. Ondoren 6. jardunaldian Gipuzkoa Sortzenen aurka 26 eta 48 irabazi zuen talde nafartarrak. 7. jardunaldian aipatu behar dugu Launikak eta Uribe aldearen arteko partida ez zela jolastu. Beraz, partida hori oraindik jolastu behar dute bi taldeek, eta sailkapenean garrantzi izan dezake partida horren emaitzak. Ondoren 8. jardunaldian Launika 53 utz irabazi zion Mutrikuri, eta 9. jardunaldian, azkenengo jardunaldian, hasieran aipatu dugun porrot gogorra jaso zuen Launikak Eibar Rugby talderen aurka 53 eta 5 aldu ostean. Ea ba, 10 minutu baino gutxiago atzeden aldira etzeko alboko sakea Tzingudiren alde. Jausilariak prest, baloiaren jabetza garrantzitsua izan daiteke minutu hauetan. Eta baridui Tzingudik baloia berreskuratzea lortu duela, baina hala ere epaileak falta adierazi du jokaldi horretan. Bitaldeen datuei erreparatzen badiegu, Zaiz Atzingudik 226 puntu lortu ditu eta 180 jaso. Eta beste aldetik Launikak gogoratu partidu bat gutxiagorekin. Aipatu berri dugun Uribe alderen arteko partida hori oraindik ez duelako jolastu talde nafartarrak, baina 9 jardunaldi hauetan Launikak 171 puntu lortu ditu eta 151 jaso. Beraz, orekatuak bitaldeen datuak. Ofentziboki nagusi Tzingudi, baina defentzan Launika. Hogeita 13 minutura heldu gara Playa Handi Rugby zelaian. Zaiz Atzingudi 14, Launika utz 17. minutuan. Partiako lehenengo entzegua heldu da. Ondoren Alejandro Lasak transformazioan asmatu du, eta 23. minutuan partiako 2. entzegua heldu da. Eta baita ere Alejandro Lasak transformazioan asmatu du 23. minutu horretan. Aba, ustartzerako prest bitaltako jokalariek. Bertan, Joritz Franco eskuko joko bikain baten bitartez baloia berreskuratzea lortu du Zaiz Atzingudirentzat, baina ondo ibili da Launika Rugby taldea defentzan metroak irabazi ditu. Defentza esi bikain baten ondoren, naiz eta oraingoan Tzingudik baloia berreskuratu eta ustartze irekirako prest etzeko jokalariak. Luze Tzingudi entzegu eremura hurbiltzen, ondo oraingoan defentzan Launika Rugby taldea. Hala ere, 22 metroko marra gainditu duia da Zaiz Atzingudi barrenaldi bikaina etzeko taldearen jokalariena.
eta falta adierazi du jokaldi horretan Alfredo Miranda López epaileak. Ondo ibili da Txingudi erasoan, baina baita ere egoki. Launik Rugby taldea defentzan, plakaje bikain bat pausatu du talde nafartarrak, eta min hartu du jokaldi horretan Saiza Txingudiko jokalariak. Ea 5 minutu, atzeden aldira heltzeko, 14 eta utzeko emaitza. Inigo Kamareroren taldearen alde, airetiko ostikoa Launikaren defentzaren partetik. Metroak irabazteko, arriskoa urruntzeko, alboko sake izango dugu playa hundin. Bitaldeek 9 jardunaldi hauetan lortu dituzten puntuak aipatu ditugu. Eta entzeguei erreparatzen badiegu, Saiza Txingudiko 34 entzegu lortu ditu, eta 29 jaso. Eta Launik Rugby taldeari dagokionez, 24 entzegu lortu dituzte 8 jardunaldi hauetan, eta 21 jaso dituzte. Ja, baloia, kanpoko taldearentzat. Erdiko marrara heltzeko helburua du, metroak irabazteko saiakeran talde nafartarrak, baina oso ondo dabil defentzan. Saiza Txingudi uztartze irekia, eta bertan ikusten genuen uztartze erdilaria, Launik Rugby taldearen uztartze erdilaria berriz ere baloiaren jabetza mantentzeko, baina zailtasun asko ditu kanpoko taldeak. Inigo Kamareroren taldearen defentza esia gainditzeko, oso ondo kokatuta dago Saiza Txingudi zelaian. Soilik 3 minutu geratzen direnean, atzeden aldira heltzeko, ja barneraldi hau egokia izan daitekela. Bertan ikusten genuen Launik Rugby taldearen kontraerasoa. Azkenengo minutu hauetan, Launikak partidako lehen entzegua, lehen puntuak lortu aldituen. Bertan dugu 17. zenbakia 22 metroko marratik hurbil. Metro asko irabazi ditu Launik Rugby taldeak azkenengo jokaldi honetan, eta eraso aukera egoki bat izan daiteke talde nafartarrarentzat. Alfredo Miranda López epaileak falta adierazten duen momentuan, ondo ibili delako oraingoan erasoan Launik Rugby taldeak, eta 38. minutura heldu berri garenean, Launik Rugby taldeak partidako lehen puntuak lortzeko aukera izan dezake jokaldi honetan. Alboko sakea garrantzitsua, bi jauzilarien lana alboko sake honetan entzegu eremutik oso hurbil gaudelako, baita ere atsedenalditik oso hurbil. Beraz, defentza garrantzitsua Txingudirentzat eta eraso garrantzitsua talde nafartarrarentzat. Bertan dugu bi zenbakia. Baloia martzan jartzeko jauzilariak prest, tentzioa playa hundi rugby zelaian. Norentzat izango den baloiaren jabetza Launikak lortu du. Baloi hori eskuratzea, metroak irabazten gutxinaka talde nafartarra. Entzegua lortzeko aukera argia, baina ere ondo dabil defentzan Launika Rugby taldearen entzegua aipatu berri dugu, aukera igargia izan daitekela Launika Rugby taldearentzat, eta hala izan da alboko sakearen ondoren. Launika Rugby taldearen jauzilariaren lana bikaina izan da baloiaren jabetza berreskuratzeko eta partidako lehen entzegua lortzeko
talde nafartarrarentzat 39. minutuan. Beraz, momentuz, ea bat transformazioan asmatzen baduen 12. zenbakidunak, momentuz 14:05 markagailuan atzeden aldira heldu baino lehen. Ea bertan dago, Launika Rugby taldearen 12. zenbakia transformazioa gauzatzeko prest. Zai jaurtik eta erraza. Ea 12. zenbakiaren jaurtiketa utz egin du. Launika Rugby taldearen jokalariak ez du asmatu transformazioan, baina ere aurrera pausu galanta eman du Launika Rugby taldeak jokaldi honetan. Partidako lehenengo entzegua lortzeko, lehenengo 5 puntuak talde nafartarrarentzat. Eta orain bai, markagailuan hurbildu dira Inigo Kamareronen taldeari. Deskantzura heldu baino lehen, 40. minutura heldu garaia da Playa Handi Rugby zelaian. Alfredo Miranda Lópezek atzeden aldia adierazi dezake momentu batetik bestera. Baina bitartean, Saizatzingudik airetik ostiko baten bitartez jarriko du martzan berriro ere baloia. Launika Rugby taldearen erasoa. Lehenengo zatiko azkenengo jokaldi honetan. Aukera argi izan dezakelako Launika Rugby taldeak, metro asko irabazi ditu talde nafartarrak. Eta berriro ere aukera izan dezake kanpoko taldeak, ondo ibili da Txingudiala ere defentzan, italdeen borroka, tentzioa, Launikak baloia berreskuratu. Falta adierazi du epaileak, Launikak bizkor jartzen du martzan, eta entzegua Launika Rugby taldearen entzegua 42. minutuan. Launika Rugby taldeak partidako bigarren entzegua lortu du. 14:10 momentuz, ea ba oraingoan transformazioan ez badu utzik egiten Launika Rugby taldeak. Garrantzitsua izan daiteke transformazio hau partidan. Bertan dugu kanpoko jokalaria. Jaurtiketarako prest. Irudiak ez digu lagundu transformazioa ikusteko momentuan. Eta konfirmatu dezakegu utz egin duela berriz ere Launika Rugby taldearen jokalariak. Beraz, 14 eta utzekoa markagailuan. Ia esan lehen zatiko momentu gehienetan Saizatzingudik partidan nagusi izan dela, mazazpi eta 23. minutuan lortu dituen entzeguei esker bereiziki, baina azkenengo 3 minutu hauetan, minutu frenetikoak izan dira Launika Rugby taldearen alde, talde nafartarrak 39. eta 42. minututan bi entzegu lortu ditu. Eta markagailuan erabat hurbildu eginda Inigo Kamareronen taldeari.
Zarain bai, 44. Minutuan. Malau eta marreko emaitzarekin Playa Handi Rugby zelaian. Bertan ditugu bi taldetako jokalariak baloiaren jabetzagatik borrokatzen eskuinegalean. Eta orain bai, 45. minutura heldu garenean. Partidako epaileak Alfredo Miranda Lópezek atsedenaldia adierazi du. Lehenengo zati entretenigarria izan dugu Playa Handi Rugby zelaian. 17. minutuan Txingudik 5 eta utzekoa jarri du markagailuan, eta ondoren Alejandro Lasak ez du utzik egin transformazioarekin. 23. minutuan berdina gertatu da, eta 14 eta utzekoa jarri du Saiza Txingudik markagailuan. Badirudi emaitz horrekin helduko zela atsedenaldira, baina Launika Rugby taldeak aurrera pausu galanta eman du azkenengo minututan, eta 29. minutuan partidako lehenengo entzegua lortu du, 14 eta 5 emaitza jartzen, eta azkenik 42. minutuan 14 eta 10 jarri du markagailuan. Beraz, atsedenaldia Playa Handi Rugby zelaian, Saiza Txingudi 14, Launika Rugby taldea 10.
Ongi etorriak izan berriore Playa Handi Rugby zelaira. Ongi etorriak izan berriore ETB onera. Badaude jada belarrean bi taldetako jokalariak bigarren zatiari hasiera emateko. Saiz Atzingudi jarriko du airetiko ostiko baten bitartez baloia martzan. Bigarren zati honi hasiera emoteko Playa Handi Rugby zelaian. Bertan dugu partiako epailea. Eta badago martzan jada bigarren zelaia, bigarren zatia. Eta beno, lehengo zatia erabat entretenigarria izan da markagailuan aldaketa ugarirekin. 17. minutuan Saiz Atzingudik partidako lehenengo entzegua lortu du. Eta ondoren Alejandro Lasak ez du utzik egin transformazioan. Eta 5 minutu geroago 23. minutuan 14 eta utzekoa jarri du markagailuan Saiz Atzingudik entzegu baten ondoren eta Alejandro Lasaren transformazio baten bitartez berriz ere. Eta atzeden alditik hurbil 39. minutuan Launika Rugby taldeak partidako lehenengo 5 puntuak lortu ditu entzegu baten bitartez. Eta 3 minutu geroago, 42. minutuan, ezustean harrapatu duen jokaldi baten ondoren. Saiz Atzingudiren defentsari, Launika Rugby taldeak, orain irudiaren eskerraldean kokatuta dagoen taldea, partidako bigarren entzegua lortu du haientzat, eta 14 eta 10 emaitza jarri du markagailuan atzeden aldira heldu baino lehen. Ea ba, bigarren zati honek, lehenengo zatiak, baino tentzio gehiago izango duela argi dugu. Gainera orain ikusten nahi dugu tentzio hori gure irudietan. Bertan dugu Saiz Atzingudi entzegu irumutik erabat hurbil. Imanol Rodríguez da barrenaldia gauzatzen saiatzen ari den jokalaria. Eta badirudi partidako bigarren minutu honetan, bigarren zatiko bigarren minutu honetan, Saiz Atzingudi taldeak entzegua lortu berri duela Imanol Rodríguezen bitartez. Eta ea ba, transformazioan asmatzen baduen Alejandro Lasak markagailuan abantaila gehiago lortzeko. Bertan dugu Alejandro Lasa, gure irudiaren eskerraldean.
Erritmo handiarekin hasi da bigarren zati hau 6 atzingudi eta Launika Rugby taldearen aurka. Eta 43. minutuan. Partidako 3. entzegua heldu da 6 atzingudi taldearentzat. Eta gainera ez du utzik egin transformazioan Alejandro Lasak. Beraz, 21 eta 10 markagailua Playa Handi Rugby zelaian, bigarren zatia hasi berri denean. Gaurkoan Playa Handin jokoan dauden puntuak gogoratu 3. sailkatuaren 6 atzingudi eta 5. sailkatuaren Launika Rugby taldeen artean garrantzi itzela dutela denboraldian. Beraz, 6 atzingudik lortutako entzegu bizkor hau baita ere garrantzia dauka partidan. Launika Rugby taldeak argi utzi duelako bigarren zatia, lehengo zatiaren amaieran. Erasoan argumentu eta arrazoi asko dituela, 6 atzingudiren defentzan barnealde bikainak lortzeko. Eta ba, 45. minutura heltzear gaudenean, ean hor lortzen duen ustartze horren bitartez baloiaren jabetza, Launikarentzat izango da baloia. 22 metroko marratik hurbil talde nafartarra. Baina ondo defentzan Aitor Azurmendi. Etzeko taldearentzat, ondo kasu honetan Imanol Rodríguezen plakajea. Baloia berreskuratzeko nahian 6 atzingudik, baina gutxinaka Launika Rugby taldeak metroak irabazten ari ditu azkenengo momentu hauetan. Ja ba, ezkerraldean erasoan Launika Rugby taldea, ustartze irekia talde nafartarrarentzat, entzegua lortzeko aukera izan dezake Launika Rugby taldeak ondo defentzan, 6 atzingudi, eskuinegalean, oraingoan, ea ba. Aukera argia izan du Launika Rugby taldeak jokaldi horretan. Partidako 3. entzegua lortzeko haientzat. Ez da hala izan. Partidako epaileak Alfredo Miranda Lópezek adierazitako falta den ondoren, baina hala ere beste aukera bat izango du talde nafartarrak, beste aukera bat izango du erasoa antolatzeko kanpoko taldeak. Gaurkoan Playa Handi Rugby zelaian 6 atzingudi sailkapenean 3. postuan kokatuta dagoen taldea 24 punturekin 9 jardunaldi jolastu eta gero post partida irabazi bat berdindu eta 3 galdu ditu Inigo Camaroren taldea. Eta aurrean Launika Rugby taldea sailkapenean 5. postuan 20 punturekin 8 jardunaldi jolastu eta gero partida bat gutxiagorekin Uribe alderen arteko partida ez delako jolastu oraindik. 8 jardunaldi horietan 4 partida irabazi dituzte eta 4 galdu. Ez dituzte berdinketarik denboraldi honetan Launika Rugby taldeko jokalariak. Gogoratu entzuleok bigarren itzuliko lehen jardunaldia dela gaurkoa. Eta lehenengo itzuliko lehen partida horretan, 6 atzingudik irabazi zuen Iruñean jolastutako norgehiagokan 10 eta 20 emaitza lortu ondoren.
Denboraldi honetan, Saiz Atzingudik momentuz. Bonus defentzio bat lortu du. Eta bonus ofentzio bat pasaden jardunaldian Uribe Alderen aurka 43 eta utz irabazi ondoren. Ea ba, Launika Rugby taldearen erasoa. Alboko sakearen bitartez jausilariak prest baloiaren jabetza lortzeko. Antzeko jokaldi batean heldu da Launika Rugby taldearen lehenengo entzegua. Ea oraingoan baita ere asmatzen baduen talde nafartarrak. Ez eta zailtasun gehiagorekin ikusten dugun oraingoan kanpoko taldeak. Ja, erasoa arriskutsua izan daitekelako. Entzegure mutik oso hurbil dago talde nafartarra. Baloia berreskuratu du Saiz Atzingudik. Eta gainera falta adierazi du epaileak. Beraz, Launika Rugby taldearen erasoa ezin izan du gauzatu kanpoko taldeak. Bigarren zatiko 10. minutura heltzear gaude. Eta Playa Handi Rugby zelaian Saiz Atzingudi 21. Bigarren zatiko 3. minutuan lortutako entzeguari esker. Imanol Rodríguezek lortu duen entzeguari esker. Launika Rugby taldea 10. Italetako jokalariak prest. Baloian martzak jartzeko berriz ere. Bertan dugu badirudi Aitor Azurmendi dela alboko saka gauzatuko duen jokalaria. Eta ba, baloiaren jabetza ondo gurrundu du arriskua. Aietiko ostikoaren bitartez, Saiz Atzingudiren defentsak metroak irabazi ditu etzeko taldeak eta gainera orain baloia berreskuratzeko aukera izan dezake. Inigo Kamareroren taldea baloia berreskuratu berri du. Kamareroren taldeak 22 metroko marratik hurbil. Atzingudi Uztartzi irekiaren bitartez bertan zegoen Lutzo Etxeberria. Ea barrenaldia arriskutsua izan daitekelako. Saiz Atzingudik jokaldi horretan izan du berriz ere partiako 4. entzegua lortzeko aukera. Ondo ibili da defentsan Launika Rugby taldea. Eta arriskua urruntzeko aukera izango du orain airetiko ostiko baten bitartez. Aipatu dugu pasaden jardunaldian Saiz Atzingudik 43 eta utz irabazi zuela Uribe Aldearen aurka. Hemen ETB honen kontatu genuen partida horretan. Partida horri esker bonus ofentziboa lortu zuen Inigo Kamareroren taldeak. Eta Launika Rugby taldearen azkenengo emaitzari erreparatzen badiogu. Eibar Rugby taldearen aurka 43 eta 5 jaldu zuen talde nafartarra. Saiz Atzingudik denboraldian lortutako agian emaitzik garrantzitsuena edo behintzat meritu handiena duena bigarren jardunaldian lortutako berdinketa izan daiteke. Eibar Rugby taldeen aurka lortutako berdinketa. Aipatu behar dugu Eibarrek denboraldian partida guztiak irabazi dituela. Atzingudiren aurkako berdinketa hori izan ezik. Beraz, meritu handiko berdinketa da Atzingudik bigarren jardunaldian lortutakoa. Eta gainera hurrengo jardunaldiei dagokionez, Saiz Atzingudik Eibar Rugby taldeen aurka jolastuko du Eibarren. 12. jardunaldian ondoren Mutrikoren aurka jolastuko du hemen Playa Handin.
13. jardunaldian. Baita ere Playa Handin, Zornotzako Urgoso Luolio rugbiren aurka jolastuko du. Eta 14. jardunaldian Bilbora bidaiatu beharko du Saiz Atzingudik, Universitario Bilbao rugbiren aurka jolasteko. Jaba bitaldeak orain, baloiaren jabetzagatik borrokatzen. Eta beste aldetik Launika rugbi taldearen urrengo jardunaldiei erreparatzen badiegu. Urrengo jardunaldian Zornotzako Urgoso Luolio rugbiren aurka jolastuko du Launikak Iruñan. 12. jardunaldian Bilbora bidaiatuko du Universitario Bilbao rugbiren aurka jolasteko. 13. jardunaldian berriz ere Iruñan. Kasu honetan derbia izango dute Iruña rugbi taldearen aurka. Eta 14. jardunaldian Gaztedi rugbi taldearen aurka jolastuko dute etxetik urrun. Bigarren zatiko 14. minutuan murgildu gara. Alboko sakea Saiz Atzingudiren alde. Aitor Azurmendik jarriko du baloia martzan 21 eta 10 emaitzarekin markagailuan. Auxilariak prest baloiaren jabetza lortzeko. Jabetza Saiz Atzingudirentzat naiz eta zailtasunak izan dituen jokaldi horretan. Zingudik, ea ba, eskar jarri du martzan baloia Alejandro Lasak. Ondorain, erasoan Saiz Atzingudi azkenengo minutu hauetan. Metroak irabazi ditu Inigo Kamareronen taldeak. Hala ere ondo dabil defentsan Launika rugbi taldeak. Baina ez du asmatzen erasoa urruntzeko momentuan. Beraz, baita ere berriz ere, Saiz Atzingudik. Erasoa antolatzeko aukera berria izango du Kamarero eta Dufretzeren taldeak. Norgehiagokako epailea Alfredo Miranda López. Saiz Atzingudi taldearen jokalariekin hizketan eta ea bai jaurtiketa gauzatuko duelako etxeko taldeak. Eta 3 puntu lortzeko aukera izango du jokaldi honetan Saiz Atzingudik. Ea ba garrantzitsuak izan daitezkelako 3 puntu hauek. Bertan dugu badirudi Alejandro Lasa dela. Alejandro Lasaren jaurtiketa utz egin du. 15. zenbakidunak Alejandro Lasak utz egin du jaurtiketa horretan, ez ditu 3 puntuak lortu. Saiz Atzingudiren alde. Eta beraz, emaitza berdin jarraituko dugu. Bigarren zatiko 16. minutuan, Saiz Atzingudi 21, Launika rugbi taldea 10. Saiz Atzingudi taldeari dagokionez 34 entzegu lortu ditu denboraldi honetan eta 29 jaso. Aurko partidan lortutako entzeguak gehitzen baditugu 37 dira. Ea ba uztartzea hor. 22 metroko marratik hurbil. Baloiaren jabetza Saiz Atzingudirentzat eskerregalean Odin Gutierrez. Kasu honetan barrenaldia ez da Odinena. Baina metro asko irabazi ditu Saiz Atzingudik barrenaldi horren bitartez. Ondo ala ere defentzan Launika. Ja ba, zetaldek lortzen duen baloiaren jabetza berreskuratzea. Badirudi Tzingudi erasoan
jarraitzen duela. Falta adierazi du epaileak, Bizkorri hartzen du martzan. Saiz Atzingudik. Entzegua heldu daitekelako momentu honetan. Ez duala adierazi Alfredo Miranda López epaileak. Launika Rugby taldearen defentsa egokia izan da. Eta oraingoan bai, airetiko ostiko baten bitartez. Momentuz, arriskua urruntzeko aukera izango du talde nafartarrak. Ja ba, Launika Rugby taldeak jarriko du baloia berriro ere martzan, jauzilariak prest. Launikak azkenengo minutu hauetan zailtasun ugari izaten ari ditu metroak irabazteko. Alejandro Larazaren airetiko ostikoa. Baloia berreskuratu du eskuinegalean Tzingudik. Berriz ere 22 metroko marra gaindituta eta Entzegu ere motik hurbil. Inigo Kamareroren taldea. Aipatu dugun bezala, Launika Rugby taldeak azkenengo minutu hauetan zailtasun ugarirekin esoilik erasoa urruntzeko, baita ere baloiaren jabetza lortzeko, metroak irabazteko eta behintzat erdiko marra gainditzeko. Aurrera pausu bat eman behar du talde nafartarrak minutu hauetan. Partidari buelta eman nahi badio. Behintzat berdinketa lortzeko. Gogoratu markagailua 21 dela Saiz Atzingudiren alde. Bitaldetako jokalariak uztartzerako prestea ba. Uztartze honen bitartez aukera izan dezake Launika Rugby taldeak. Jabetza berreskuratzeko. Hala ere Joritz Franco izango da tunaren bitartez baloia sartuko duena, eta Joritz Franco berreskuratzen du berriz ere baloia. Ezkerre galeruntz ostikoa, ja bat, Entzegu aldu daitekela jokaldi horretan. Ez adierazten duen epaileak. Eta badirudi mina hartu duela Launika Rugby taldeko jokalaria. Eta berreskuratzen baden jokalaria. Eta jokaldia Launika Rugby talderen aldeko faltan amaitu da. Bertan dugu aldaketa egingo du Launika Rugby taldeak. Beraz, espero dugu martzan jarriko du berriz ere Launikak partida. Airetiko ostiko luzea, erdiko marrara arte, baina Adin Ekain Iribarren baloia berreskuratzeko, metroak irabazteko, berriz ere zailtasun askorekin Launika Rugby taldea bigarren zati honetan. Ja ba, Odin Gutierrezek berreskuratzen baduen baloia, azkenean
Jon Mediabila izan da, iretik ostiko bikain baten bitartez. Jon Mediabilak. Metroak irabazi ditu. Azkenengo jokaldi horretan, eta gutzinaka, bigarren zatiko 23. minutura. Heltzear gaude, eta markagailua ez da mugitzen bigarren zatiko 3. minututik. Manol Rodríguezek partidako 3. entzegua lortu duenetik. Gogoratu partidako lehen entzegua Txingudirentzat 17. minutuan heldu dela. Ondoren 23. minutuan bigarren entzegua lortu du Txingudik. 39. eta 42. minututan lortutako entzeguei esker Launikak markagailuan hurbildu da, baina bigarren zatia hasi bezain azkar. Imanol Rodríguezek gauzatutako barneraldi bikain baten ondoren, eta noski Alejandro Lasak gauzatutako transformazioaren ondoren, Saiza Txingudik 21:10 jartzea lortu du markagailuan, eta momentu horretatik aurrera nagusi Inigo Kamareroren taldea partidan, eta baitaren oski markagailuan, gainera orain azkenengo minututan ikusten ari gara nola Inigo Kamareroren taldea metroak irabazten dituen behin eta berriro, eta Launika rugby taldea ez da gai arriskua urruntzen. Uztartzea garrantzitsua izan daiteke. Nork lortzen duen baloiaren jabetza. Launika rugby taldeko uztartze erdilaria sartuko du baloia tunelean. Gordoa. Falta dirazi du epaileak. Launika rugby taldearen aldeko falta. Orain bai, aukera izango du arrisko urruntzeko Launikak. Ordoa eskuine galetik, talde nafartarra. Kontrarazo. Arriskutsua izan daitekelako Launika rugby taldearen alde, barrenaldi bikaina. Talde nafartarrarena, eta orain bai metro ikaragarriak irabazitu jokaldi honetan, gainera aukera argia izan dezake. Markagailoan hurbiltzeko eta entzegua lortzeko, entzegua lortu du Launika rugby taldea, kontrarazo eta jokaldi bikain baten ondoren. Bigarren zatiko 26. minutuan, Launika rugby taldeak 21:15 jartzen du markagailuan. Izugarria izan da Launika rugby taldeak gauzatutako kontraerasoa. Eskuine galean hasitako jokaldia eskerre galean amaitu du talde nafartarra entzegu bikain baten ondoren. Oraingoan transformazioan asmatzen baduten eta markagailuan are gehiago hurbiltzen baden talde nafartarra. Gogoratu partidan lortutako lehen bi entzeguetan transformazioetan utz egin duela Launika rugby taldeak. 21:15 momentuz markagailuan. Momentu batean konfirmatuko dugu transformazioan asmatua duen talde nafartarrak garrantzitsu izan daitekelako markagailurako.
Eta transformazioan asmatu du. Launika rugby taldeak, beraz, 21 eta 17. 10 minutu baina zertzo bat gehiago geratzen denean. Partidaren amaiara iristeko. Erabat hurbil daude markagailuan bi taldeak. Launika rugby taldeak kontraeraso bikain baten bitartez. Lortu du. Markagailuan. Hurbiltzea. Azkenengo minutuak. Tentzio handikoak izango dira Playa Handi rugby zelaian. 3. eta 5. sailkatuen arteko partida honetan. Bi talde hauek denboraldiko lehenengo jardunaldian jolastu zuten kontra Launika rugby taldeak. Galdu zuen partida hori 10 eta 25. Eta geroztik 6 atzingudik 5 partida irabazi, bat berdindu eta 3 galdu ditu. Eta Launikak 4 partida irabazi eta 4 galdu berdinketarik gabe. Ja gaurkoan helengo berdinketa heldu daiteke edo zergaitik ez. 5. garaipena ligan. Jaba bitaletako jokalariak baloiaren jabetzagatik borrokatzen erabat garrantzitsua da metro bakoitza azkenengo minutu hauetan. Izugarrizko partida bizitzen ari gara ETB honen Playa Handi rugby zelaian 10 minutu amaierara heltzeko. Partida erritmo galantarekin hasi da. Gainera orain ikusten dugun Launikak entzegua lortzeko aukera izango du. Launikak partidako 4. entzegua lortuko du. Talde nafartarrak partidari buelta emango dio. Talde nafartarrak 70. minutuan 6 atzingudi 21. Launika rugby taldea 22. Izugarrizko buelta eman dio markagailuari talde nafartarra 75. eta 70. minututan lortutako entzeguei esker. Lehen zatian bezala, nagusi izan da momentu gehienetan 6 atzingudi, baina erasoan hobeto ibili da Launika, eta gainera orain transformazioa sartzeko aukera dauka 12. zenbakidunak, garrantzitsua izan diteke transformazioa, ez du utzik egin. Launika rugby taldeak, beraz 21 eta 23 emaitza Playa Handi rugby zelaian, 8 minutu geratzen direnean, partidaren amaiara heltzeko. Partida galanta bizitzen ari gara ETB honen bitartez. 6 atzingudi 21, Launika rugby taldea 23. Emaitz honekin, Launikak irabazten badu azkenean partida, txingudi aurreratuko luke sailkapenean. Zortzi minutu amaierara heltzeko gogoratu 17. minutuan heldu da partidako lehen entzegua. 6 atzingudirena izan da 23. minutuan. Bigarren entzegua lortu du 6 atzingudik, bi entzegu horietan ez du transformazioetan utzik egin. Alejandro Lasak eta 4 eta utzekoa jarri du 6 atzingudik. Eta ondoren,
39. eta 42. minututan bi entzegu lortu ditu. Launika rugby taldeak transformazioetan bietan utz egin du, ala ere 14 eta 10 lortu du. Ondoren, bigarren zatia hasi bezain laster 43. minutuan. Imanol Rodríguezen barrenaldi bikain baten ondoren 6 atzingudik 21 eta 10 jarri du markagailuan. Baina Launikak ez du amorerik eman partidan. Eta 6 atzingudi nagusi zenean, 75. minutuan kontraeraso bikain baten bitartez, eskuine galean hasitako jokaldi baten bitartez, eskerre galean lortu du entzegu bikaina talde nafartarrak, 21. Eta 17ko markagailua jartzen. Zelaia Handi Rugby zelaian. Zarain ikusi duzuen bezala 70. minutuan, azkenean, markagailuari buelta eman dio talde nafartarrak. Izugarrizko barneraldi baten bitartez. Eta 21 eta 24 emaitza jartzen markagailuan. 6 minutu amaierara heltzeko. Aitor Azurmendi jarriko du martzan baloia. 6 atzingudik, saiatuko da partidari buelta ematen. Ja, bitaletako jokalarien ustartzea. Metroak irabazten 6 atzingudi gutxinaka min hartu du Aitor Azurmendi. Baina baloiaren jabetza 6 atzingudirentzat da. Erdiko marra gainditu du 6 atzingudi. Baloiaren jabetza Launika Rugby taldearentzat. Zailtasunekin 6 atzingudi baloia berreskuratzeko. Hala ere ondo defentsa ezia. Ea barneraldia, falta egon diteke jokaldi horretan, ez du adierazten epaileak. Berriz ere 6 atzingudiren ustartze erdilariak. Baloia kontrolpean. Ustartze irekia 6 atzingudi den kontra. Esunetan, Launika Rugby taldeak baloiaren jabetza mantentzen du azkenengo minutu hauetan. Gainera oraingoan, airetiko ostiko baten bitartez. Metroak irabazteko aukera izango du kanpoko taldeak. 75. minutura gaudenean, soilik 5 minutu partidaren amaiara heltzeko. 21 eta 24 nagusi Launika Rugby taldea. Alboko sakea kanpoko taldearen alde. Garrantzi izugarria dauka jauzilariak jokaldi honetan baloiaren jabetza lortzeko jauzilariak ezinbestekoak dira. Are gehiago 3 minutu baino zerbait gehiago gelditzen denean partidaren amaierara heltzeko Launikak baloiaren jabetza galdu du. 6 atzingudirentzat izango da. Ea ba, 6 atzingudi erasoan. Hala ere entzegu ere mutiko oso urrun etzeko taldea. 10 metroko marrara heldu berri da 6 atzingudi. Inigo Kamaroren taldea presaka partidari buelta emateko. 77. minutuan gaudeia da 3 minutu partiden amaiara heltzeko. Falta adierazi du partidako epaileak, falta adierazi du Alfredo Miranda Lópezek. Orain bai, 6 atzingudik, metroak irabazteko aukera izango du airetiko ostiko baten bitartez. Alfredo Miranda López, bi taldeetako kapitainekin hizketan.
Ja ba, adago martzan berriz ere, jokoa playa hundin, alboko sakea. 78. minutuan jada, 2 minutu partidan amaiera heltzeko. 21 eta 24, launika rugbi taldearen alde. Bertan dugu Aitor Azurmendi, baloia martzan jartzeko prest. Baita ere bitaletako jausilariak. Bertan ikusten dugu. Jon Mediavilla. Unai Kano eskuineko arroinak lagunduko dio. Ordoa. Aitor Azurmendi. Ea zetaldeek lortzen duen baloiaren jabetza berreskuratzea. Falta adierazi du epaileak, ez dago ados. Zaiz Atzingudi taldearen jokalaria. Olaien baloia berreskuratzen du airetik ostiko baten bitarte, zurrundu. Zingudik. Soilik minutu bat garatzen da partiden amaiera heltzeko. Hausak oso ondo egin behar ditu Inigo Camareroren talde azkenengo minutu hauetan metroak irabazteko. Ea ba, kontraraso baten bitartez edo. Ezusten harrapatzen badu, launika rugbi taldearen defentza. Eta markagailuari buelta eman albadion. Momentuz alboko sakea izango dugu. Launika rugbi taldearen alde. Baloiaren jabetza launikaren zat. Ondo eskuko jokoa, talde nafartararena. Zelai erdiko marrara heltzeko. Uztartzi irekia. Launikak baloiaren jabetza berreskuratu. 80. minutura. Heldu berri garenean. Zaiz Atzingudi 21. Launika rugbi taldea 24. Tentzio handiko momentuak playa handi rugbi zelaian. Eta alboko sakea izango da. Zaiz Atzingudiren ez barkatu launika rugbi talderen alde. Ja, Zaiz Atzingudi erasoan azkenengo minutu hauetan. Aukera izan dezakelako jokaldi horretan, Zaiz Atzingudik metroak irabazteko. Entzegure mura hurbiltzeko. Garrantzitsu izan daiteke. Baloiaren jabetza jokaldi horretan. Falta dirazten du Alfredo Miranda López epaileak. Laurogeita bigarren minutura heldu gara jada playa hundin. Alboko sakea. Launika rugbi taldearen alde. Etiko ostiko bikain baten bitartez. Launikak metroak irabazten ditu. Zaiz Atzingudik
Baloiaren jabetza du bere eskuetan orain. Eizatzingudiren aldeko falta. 43. minutua. Bigarren zatiko 43. minutua. 83. minutua. Garaipena du bere eskuetan. Launika rugby taldeak. Baina adi, azkenengo jokaldi honetara, arriskutsua izan daitekelako entzegu eremutik, erabat hurbil dagoelako Saiz-Atzingudi. Bertan dugu alboko sakea eskuin hegaletik. Alta adierazi du epaileak, beraz, launika rugby taldeak baloia berreskuratuko du. Aukera galdu du Saiz-Atzingudik. Launikaren jaurtik eta luzea. Orain Tzingudiren jaurtik eta azkenengo aukera izan daiteke oraingoa Tzingudirentzat, Inigo Kamareren taldearentzat. Eskuin hegalean izan edu aukera Saiz-Atzingudik. Ja, bertan alboko sakea. Baloiaren jabetza etzeko talderentzat. Metroak irabazten gutxinaka Inigo Kamareren taldea partidako azkenengo minutuetan. Defentsan launika. 22 metroko marraia da gaindituta. Alta adierazi du epaileak. Uztartze erabat garrantzitsua partidako azken uztartza izan daiteke. Falta adierazten du epaileak berriz ere. Baloiaren jabetza Tzingudirentzat. Erabat argia izan daiteke aukera Saiz-Atzingudirentzat. Alta adierazten du epaileak, ez du lortu Saiz-Atzingudik. Jokaldi honetan entzegua ondo ibili da launika rugby taldearen defentsa.
Eta bagaudeia da bigarren zatiko 47. minutuan. Partidako 87. minutuan. Launika rugby taldearen jaurtiketa ez da ona izan. Adi arazoetan murgildu daitekelako talde nafartarra. Uztartzirekia talde nafartarraren alde. Aukera berriz ere Txingudirentzat. Ez du. Eraso urrundu. Launikak. Jaurtiketa luzea. Txingudik baloia berreskuratzen du. Bertan dugu Jon Mediabila erasoan. Eskuine galerantz. Jolastu nahi zuen Jon Mediabilak. Jaba aukera argia ondo plakaje lanetan. Launika rugby taldea. Falta dirazten du berriz ere. Epaileak. Ea, zaizatzen gudiren erasoa. Eskuine galetik. Zaizatzen gudiren barneraldia. Zegu ere mutik oso hurbil, zaizatzen gudi. Eta ez du asmatu, etzeko taldeak. Ondo ibili da, Launika rugby taldea defentzan. Zaizatzen gudik entzegua lortu du azkenengo jokaldi horretan. Eraso 26 eta 24. Markagailua. Berriz ere zaizatzen gudi aurretik. Markagailuan. Playa Handi Rugby zelaian. Alejandro Lazaren jaurtiketa. Orain bai. Epaileak. Partidaren amaiera. Adierazi du Playa Handi Rugby zelaian. Partida galanta bizi izan dugu ETV honen bitartez 17. minutuan. Zaizatzen gudik partidako lehenengo entzegua lortu du. 7 eta utzekoa jartzen markagailuan. Ondoren 23. minutuan 14 eta utzekoa zaizatzen gudiren alde. Berriz atzen aldira heltzear geudenean. Launika rugby taldeak 3 minututan 14 eta 10 jarri du markagailuan bi entzeguri esker. Bigarren zatiko 3. minutuan Imanol Rodríguezek barnaldi bikain bat gauzatu du eta 21 eta 10 jarri du markagailuan. Ondoren Launika rugby taldeak buelta eman dio. Emaitzari 21 eta 24ko. Emaitza jartzea lortu du Playa Handi Rugby zelaian eta azkenengo segunduetan barnaldi bikain baten bitartez eta lortutako entzegu baten bitartez zaizatzen gudik 26 eta 24ko emaitza eta garaipena lortu du. Inigo Kamareroren tantatu dizuegu beste batera arte. Agur!